Kaixo? Zer moduz? Apa. Lanian edo, solasean edo zertan. Kontu esaten. Katuko dizuegu zerbait abestea. Baina zuen lan, baina zerritan hasiko sari. Horren, gaia jartzeko, hementsa daukagu Unai Elizazu jauna, gai jartzale petoa, eta zoain, zegoen txanda. Eskerrik asko, Unai. Bueno, balai, ez izango zara, untxia. Aitor magoaren untxia. Erabaki duzu ja, duzula bere kapelari gehiago atera. Ni hain gordeta egoten naizta, sufokoen epelean, protagonistan izango naiz, zaitezu txapelean. Banai badezu alda dezagun protagonismoa hartu, irten kapela batetik eta txapela batean sartu. Zuk, orain dela egun batzuk, sobre bat jaso zen dut, ezta? Bai, zurekin ekarri duzu, bestela kabo. Noiz jaso zenuen? Lehengo asteko ostegunean, uste. Orain dela, lau egun, ezta? Bai. Hori da, erakutsiko dugu sobrea. Handi gutxita da. Apur bat, Eta guzti? aplasta duzu, ose, egin Bueno. duzu. Bale, ikusiko dugu. Ibili zara ikutzen eta zia barruan zer dagoen ikusteko, no? Bueno, iruditzen ez da bat gauzen. Begiratu duzu ardiaren kontra horrela, Lodi xamarra. Horregatik aukeratu den melodia. Burbuiak edo. Bale, horren egingo duguna ireki, horren emetik tiratu inberda? Ba, Hori da? Eta zuk ez dakizu zer dagoen hemen, ezta? ez? Bai, hementxe barruen, ikusiko duzu, paper batzuk, ez dagoela mazta gehiago dago barruen, egingo duguna da, hala, eta, eta joko zorra, barruen, egingo duguna da, ez dago zer ez gehiago agertu, hartu katxia, hori da, ez edan, Orden, zer agertu da barruen, paper batzuk, ez da, gainera dauz, zenbakituta, ordenean, gainera, Gaia gaur idatzi duzu, ezta? hori da? Gaur. Pentsatu, idatzi baina pentsatu. Guk ez genekien zehatz mehatz izan bazan, gaia bagenekien apurbet magiaren inguruan izango zala, baina ez genekien zehatz mehatz. Aitor, Vale. hartu lehenengo papera. Hor, bat zenbakia daukan papera. Hori da? Eta irakurria zer jatzen dagoen hor? Bat personaia magoa. Bueno, ez dago gaizki. Magiaren inguruan dago izatea. Lehenengo izateko, bueno. Zain, besterako. Hartu bigarren aber? Hartu bigarren papera. Biaren personaia untxia. Untxia? Ez dago gaizki. Utzi papera. Oraindik gehiago dauz, azkeneko papera. Hartu hirugarrena. Hartu Aitor? Laburbiltzeko. Itxoin, laburbiltzeko. Sobrea jaso zenuen duela Bost batean. 5 bat egun. Eta bertsoa orain improvisatu duzue. Bai. Ez duzu pesatu ekarri edo... Ez. Ez hori egiten, hori txarra da, ez egiten. Lan gehiago goratena. Edarto. Irakurri hirugarren papera. Ni hain gordeta egoten naizta sufokoen epelean, protagonista ni izango naiz, sarzetezu txapelean. Banai badezu alda dezagun protagonismo hartu, irten kapela batetik eta txapela batean sartu. Zer da? Gure koplak. Totxatoz da? Hau ez dugu, Ona. Mi esker. Hau txapelketako protatu. Hori da. Eskerrik asko mi esker etortzeagatik, eta ia sorte deko zuen txapelketetan. Zuek parte hartzen eta zu gai polita jatzen duzu zan. Gaurko da bezain polita ditzenez. Eskerrik asko Iruroi, mi esker. Gaina hitz erabat zehatz bertsoak. Egu ditzenean plazan esmatzen, eta hola, horrengo nezatu da sobra bat txapelketarako, zu bihali 3 egun lehenago eta Ona. Oso ona.